Karrikan, egungo kirol eta jarduera fisiko ereduaren kritika batetik sortu den proiektua da. Logika kapitalistatik kokatzen dugu, eta jarduera fisikoaren bidez, eta ondo pasatuz, jarduera fisikoa eraldaketarako tresna bihurtzeko asmoa dugu. Honetarako saio praktikoak izango dira gure ardatz. Horrela, ikasturtean zehar, saio ezberdinak burutuko ditugu Gasteizko leku ezberdinetan. Saio praktiko hauetan ez ditugu egungo aisia osatzen duten kirol hegemonikoak erreproduzitzeko asmorik. Are eta gehiago, hauek dakartzaten zapalkuntza guztietatik abiatuz, hauek gainditzeko proposaturiko jardueretan oinarrituko ditugu gure saioak. Hala nola, harremantze ereduari, lehiakortasunari, genero bereizketari eta orokorrean gure aisi ereduari bezalako gai bueltak emanez. Karrikan proiektuan joko jolas ezberdinekin korrikan ibiliko gara. Elkarrekin eta bakarrikan. Elkarrekin zirrikan. Zuek ez dakigu, baina gu bintzat irrikan gaude, eta ez dugu beldurrikan gure proiektua martxan jartzeko. Besterik gabe, animatu gurekin jarduera fisiko autogestionatua eraikitzea. Otsailaren 21 izango duzu eta gaztetxeko saio praktikoan parte hartzeko aukera.